Erromako armada. Soldadu asko erabiltzeko ahalmena izan zen erromatarren garaipenen gakoetako bat. Erromatar hiritar orok Erromako armadan jarduteko betebeharra zuen. Eta soldadu joan behar zuten gerra garaian. Erromatar armadak mendeetan zehar evoluzionatu zuen. Hiritar milizia batetik hasi, eta oso ondo antolatutako armada profesional bateraino. Legio erromatarrak armadaren bizkarrezurra ziren. Infanteria astunez osatuak. Armada 5.500 soldaduko legioz osatzen zen. Eta, unitate txikiagotan, korteak, zenturiak. Banatzen zen, mugikortasun eta eraginkortasun handiagoa izateko. Soldaduek ordainsaria jasotzen zuten, disiplina militar zorrotzaren pean zeuden. Eta, gerran lortutako harrapakinen zati bat ematen zieten, garaipenen ondoren. Halaber, lurrak ematen zizkieten. Konkistatutako eremu berrietan kokatu zitezen. Legioen osagarri ziren zalditeria, arkulariak, eta beste espezialitate batzuk. Erromatar legioaren antolaketa funtsezko faktorea izan zen Erromaren arrakasta militarrean. Malgutasun taktiko handia, disiplina sutsua, eta logistika eraginkorra ahalbidetuz. Hainbat unitate mota bereizten ziren, infanteria, zalditeria astuna, auxiliarrak, herritarrak ez ziren tropak. Hierarkia. Erromatar armadak egitura hierarkiko konplexua zuen. Maila eta rol desberdinekin.